Hasiera izan nun oso leku goitan, Naparroako mugan Arkaitz bizioitan oso leku goitan. Udaran legorrik ez, negun beti loitan, Gipuzkoako zelai basota menditan, hemen asko etzala gero Bizkaikotan. Bizkaiera ikasiz 10 hilabete, Gorbean da oitzen egin nitun bete 10 hilabete. Gudaldia hundietan harturikan parte, inoiz jandalotako ezin hartu tarte, nahiko tiro tiranun Santander jo arte. Gudaldiak probatu, gainera kartzela, orain hementxenago txoriak bezela. Gauz asko ikusirik gaztea naizela. Hau da Kaioli txiko nere gertaera, ta oraindik 23 urtez nago bera. Gauz asko ikusirik gaztea naizela. Gudaldiak probatu, gainera kartzela, orain hementxenago txoriak bezela. Alkarrentzako dago gorroto bizia, odola isurik gabe hau ezin bizia, gorroto bizia. Nola gorriala berdin jotzen dut zuria, oiek dauden artean ai Euskal Herria, berriz ere izango da zuretzat Luizia. Gudaldiak probatu, gainera kartzela, orain hementxenago txoriak bezela. Gauz asko ikusirik gaztea naizela. Gudaldiak probatu, gainera kartzela, orain hementxenago txoriak bezela. Gauz asko ikusirik gaztea naizela, gainera kartzela.